Euskariaren erabilerarik onena be salitzen da saliketan eta Gernika aldera bialduko dugu hau sari hau. 119 urte bideak zabaltzen. San Fidel ikastolak egindako lana da hori, y veremos ahora ese vídeo de la ikastola San Fidel. 1901 abuztuaren 17an 4 urte nebazala Karitateko Karmeldarra izen elkartea Gernikara heldu zen. Bedrun alabak geure formazio akademikoetaz arduratu ziren. Gaur 1901ko irailaren 9an arron hau esateaz lehenengoz jarri dodazala hankak Fidela de Olaetaren omenez egindako San Fidel ikastetxean. Jorraiaren 31an gagoz, bombardaketa bizi ostean, herriaren intxurea guztiz aldatu da. Mendatan, Amumadikon baserrian ostenduta gauzen bitartean, nire arrebak eukidaben ikasteko leku bakarra, ospitale bihurtu behar izan dela entzun dugu. Etxita gagoz, sinistu ezinik. 1917ko urriaren 13an gagoz. Azkenean ikastolara bueltatzeko aukera daukogu. 1981ko iraila. Azkenean San Fidel ikastetxe izateari utzi da eta ikastola izatera pasatu da. 2002ko maiatza. Udala urtzaindegia itzi ostean, azkenean nire seme alabak nik ikasi neban toki berean eskolaratzeko aukera dekot. San Fidelen umeentzako eraikin berria sortu eta neu izango naz lehena estreinatzen. 2003an sartu ginen San Fidelen, eta 16 urteren buruan beste 2 urtez ikastola honetan batzilergoa ikasteko aukera eman dozkuen. Familia honen parte izateari uko egin ezinean, zalantzari gabe gure etxea bihurtu den ikastolan jarraitzea erabaki genduan. Bizi izan doguzan oroitzapenei jarraipena emateko gogoz, ahaztu ezingo doguzan gogorapen berriaz eraikitzeko irrikan. Jakinda bizipen eta irakatzi horiek gurekin eramango doguzela, eta gure nortasunean haien marka utziko dabela. Azken finean, San Fidel ikastolako ikasle izango gaikara beti. Oso arro sentitzen gara ondorengoei etapa berri hau zabaldu ahal eta bide honetan 18 urtez ibili diran lehenengoak izateari. Eurentzako be, 119 urte bideak zabaltzen. Hemetxe, San Fidel ikastolakoen diploma eskuetan daukat, bagoaz beraz Gernika lumora eta ia bertan nor dagoen ba, kaixo, egunon San Fidel? Egunon! Zorionak! Eskerrik asko, oso arro gauzari zetaz, proiektu politza izen da. Proiektu polita esan da. Javi, ondo entzuten da? Bai, oso ondo, bai, esan zuen mesua. Vale. Oso positaos eta eskerrik asko benetan, bizotxez. Ba, zorionak eta eskerrik asko zeueri egindako lanagaitik bai, eta holan jarraitu urte askotan, bale? Vale, ba. Agur!